Aspaldi baten dibili garela, irudi korporatibaren inguruan udalbatzako guztiok gai hau 11 enpresarekin batera lantzen. Orduan, behin irudi korporatiboa aukeratu ondoren, onartzen duguna da irudi korporatiboa bera eta liburuxka hau. Esko liburuxka, hemen markatzen da irudi korporatibo hori zein den, irudi korporatibo horrek adierazi nahi duena, baita ere zein paperetan eta nola erabiliko den, zein izango den bere tamaina minimoa ere bai, eta papel ezberdinetan bai koloreak zeintzu diren, kolore horiek ze motatako koloreaz identifikatuta daude, erabili behar duena bai udalak edo udalak gaurnela ematen dionak guzti horiek errespetatu behar dituen oinarriak hemen markatzen dira, eta baita ere papera, beste fondo bateko erabiltzen denean ere, gomendioak zeintzuk erabiliko diren eta zeintzuk ez diren erabiliko. Orduan, onartuko duguna eta gero publikatu egin behar dena eta publikazioaren ondoren indarrean jarriko dena eta indarrean jartzeko dagoenean ipiniko dugu udaleko toki ezberdinetan eta baita ere adierazpen ofizialagoa egingo dugu eta horkoa da prozedura hori eta liburuxka, erabilpen liburuxka eta dagoen normatura guztiaren onarpena da egiten dugula. Argitaratzeko eta horren ondoren dagoenean ja zaukan asmoa betetzeko matxakatzen.